Liburu baten aurkezpena da, nahiko liburu berezia dela uste, beraz gero beraiek argituko digute nolakoa den liburu hori, eta besterik gabe, maikideak zeintzu diren gaurko ekitaldi honetako maikideak zeintzu diren esan dizuet. Erdian jarrita, Jon Luki alkatea, bere ezkerretan Nati Nieves eta Javier Martin zinegotziak, hemen nire eskubitara Esti Iturria, Euskal Dantzarien Biltzarreko Gipuzkoako ordezkaritzako idazkaria. Eta han estudian Lurra Dantza taldeko kideak diren Edurne Olgado, Leire Urkiola, Junka Losinalde, Igone Nestat eta Uxue Marten. Gaur hemen protagonistak zuzeate Lurra Dantza taldeko jendia. Nik uste importantena garbi dago zoriontzea dela. Azkenen arrazoiak garbi dago zuzeate hemen Urretxumaian euskal kultura eta folklorearen transmisioa zaindari erakultura eta zabaltzaile izan ziatenak, denbora asko, horretan bat ez da gutxi, denbora txarretan eta agian beste hauetan, honetan. Arlo guztietan ibilizate gaina, egituntzat, jendeak zituz, gaztek, nahiz helduk, jantzien ardura eta berreskuratuz iskatan lehengo gure kultura eta folkloraren zati hori. Beste tokitako kultura erakarri dizuen nolabait kanpoko taldeak ona baitu estetan da beste zertan gure ganatuz, nik uste hori ere oso importantea dela bezalako herri txikita kutxun batentzat. Ez nahi zentzatuko, guztua irakorriko ez liburua, hori ere egia da, nahi liburu asko guztien tezkita, hau uste areta gehiago, eta soriantzea bakarrik, benetan pozgarria da guztientzako, zuentzako bat. Zorionak. Uste Nati zauz esan nahi digula, beraz, bera baitza. Ni izango naiz Jon Luki baitzagoa. Eta, bakarrik esan nahi dizuegu, gure partetik, horrela jarraitzeko eta zorionak ematen dizkizuegu. Animo, Liburua ez da, gure albuna da, eta argazkien bitartez nahi izan dugu aurkeztu gure 50 urte guzti hauek, zela nahi dugun eta ze ekintza desberdinak egiten ditugun. Liburuari hasiera emateko gure historioa pixka kontatu dugu, eta nola sortu zen, ze helburuarekin, ze jende hasi izan lantzen talde horretan, eta pixka nondik gatu zen. Jarraitzeko, albunari jarraipena emateko gure ekintza desberdinak kronologikoki nola jungeran egiten. Beraiek hasi ziren dantzari txikikin da gu jarraipena eman dugu. Orduan gure ondorengoa dantzari txikien argazkia dira. Zarretatik hasita, orain arte egiten ditugun dantzari txikiak ikusiko zenituztela herrian, lehengo astean egin gendula aurtengoa. Jarraitzeko beraiek hasi ziren kanpora irtetzen, estatu atzerrira, Frantzira hain zuzen ere, eta horrekin jarraitu genuen. Gero gure irterak, bai estatal mailan, atzerri mailan, da Euskal Herrien bai irtera desente egiten ditugulako. Horrei jarraituta inauteriak, guretzako herrian badaukiela eta garrantzi bat, baserritara juten geha, behaiei bai hemengo parte, gure herriko parte diala ikusteko, da hor azaltzen da, baserri desberdinetan, da gure ekintza zertan datzan egun horretan. Horrei jarraitu gure taldeko musikariak, badaiala parte musikari gabe dantzatzen dugu egin, hasi behaiei zuzenduta zatitxo txiki bat egin diegu, eta horren ondoren San Juana gaurko gaua eta biharko eguna. Zuan da goian ze egiten dugun, da bizkat ikusteko. Gero, festetan murgilduta, gure lehenengo ekintza festetan, herriarteko folklore jaialdia da. Beraz, hor etorri dian
kanpoko talde desberdinak, bai atzerritarrak eta bai estatalak, eta Euskal Herriko taldeak baita ere. Eta bukatzeko, gure azkeneko ekintza, festa diat, orduan Euskal Jaietan, goizetik hasita uneekin, arratsaldera arte bukatzen dugula parte hartzen karrozatan, eta gauekoak ez dauzkagu beraioko argazkirik, orduan hori ez dakartzen. Eta bukatzeko, egin genduen sobratutako argazkiekin, popurri txiki bat bukaera emateko liburuari, eta bukaeran, erakutsiko dizugun ikusteko, nun hasi zan taldea ensaiatzen, eta nun jarraitu zuen, eta bukaerak esaten duen bezala, zuen sortu zineten enbor beretik, sortuko dira besteak. Eta hola jarraitzen dugu. Bukaera emateko eskerrak emaine dugu lagundu digun jende guztiari, ze behaie gabe ezingo genuen hauin, argazkiak lortzeko eta argazki zaharrak lortu ditugu, desente, eta horiei eskerrak eman nahi dizkiogu. Eta bereziki baita pertsona bat eduki dugu hor, testuak eta danak txukuntzen eta beha eskerre bai, aurrera atera dugu. Eta gero nahi dugu esan, Salmenta lizeoan ingo dugula, gure lokalean, uztailean, asteart eta ostegunetan, arratsaldeko 7:00 gaueko 9:00 arte, eta irailean, asteazken da ostiraletan, ordu berdinean, arratsaldeko 7:00 gaueko 9:00 arte. Eta liburua, albunaren salneurria 50 eurokoa izango dela. Zue jakiteko eta animatu polita gelditu data. Bueno, orain esti. 50 urte talde bat egitea, egia esan, gauza handia izaten da, ez? Taldeak sortu baina beste urtetan ilusioa lan egiteko gogori mantentzea bizirik, askotan ez da erraxa izaten, ez? Eta orduan, hori unelatz guztiak mantendu eta aurrera egitea zoriontzekoa da, nire ustez, ez da? Eta baita ere, eskerrak ematea, nolabait egin dezuten lan guztiarengatik, gure dantza, gure kultura, gure folklorea mantendu eta zabaldu. Hurrengo belaunaldi gazteenei ere erakutsi, transmisio lan hori egiteagatik, eskerrak eman behar dizkizuegu, noski, dantzazale, dantzari eta dantzan baitu dugun guztiok. Bere izenean, denen izenean, edo, zorionak eta eskerrik asko. Amaitzeko eskerrak edo aipamen txiki bat egin nahi diegu aurreko udal taldea osatu zutenei ere, hor kasu honetan Aitor Otegi daukagu, beraiek laguntza handia eman digutela hau aurrera eramateko. Eskerrik asko, zuei ere. Bai.